kontatu nitzala ezin nula gehiago, sufritzeaz nekatuta neon, da sufrimendu horrekin amaitu nahi nun, da, suizidio saiakera bat eduki nun. 5 urtez isilpena eman genuen nire familikoktanik. Zoritxarrez, gizartean, suizidioaren inguruan ez da elkarrizketarik esaten. Ez dago normalizatuta suizidioaren inguruan hitz egitea. Eta horrek eragiten du, persona bat suizidatzeko ideiak dituenean, askotan erruduntasunarekin bizitzen duela egoera hori. Beste ikastola bate aldatu nintzen, da hor, etorri zian txarra bat ematea suizidioan ingurun. Da ni oso itxun jarri nintzen, como oso tensa ez, da nire amakin iziten, neon ordenagailutik handi ama, me quiero ir, oso gaizki nago, hor kontuatu nintzen benetan oindikan, nahiz da isilpen eman, ez neukala landuta, ez neukala superatuta. Eta hor, egia da, laguntza eskeju nitzala, irakasleen gana, eta orduan hor behakin hitzeiten ez, da behak galdetu ziten zeitun da, zut suizidioan ingurun zen, zageman daukazu, da hor kontatu nion gertatuko, eta eukinun, erantzuna izan zen superpositiboa, porque nik beti pentsatzen izango zara, como jendeak eukizula de susto, eta beak esan ziten lasaioteko, jende pila bat gertatzen zaiola, eta berbain zenbuz nahon. Aldiz, ondoezaren inguruan, emozioen inguruan, elkarrizketak ditugunean, suizidioaren gaia tratatzea akordatzen baldin balgara, mezu oso potente eta indartzu bat transmititzen ari gara. Honen inguruan ere hitz egin daiteke. Suizidio ideiak baldin badituzu, nerekin hitz egin dezakezu. Ez dizut epaiketarik egingo, ez dizut automatikoki etiketa diagnostiko bat jarriko. Eta orduan hor eukinun aukera, beak eman ziten aukera, beak eta bai biziron elkarteak, nire testigantza lehenengo aldiz emateko. Porque ahots eman ziaten lehenengo hitza behaiek eman ziaten, eta egia horre lagundu zitela pila nire motxila usten. Eta, terapian hasi izan berriro, lantzen pixka landu behar nun, tapatu nun hoi, eta, pixkanaka horren horremen nao baitare, eta pixkanaka pausuk ematen.